Kaixo, ongi etorriak, zero modulo honetara, enpresaren gizarte erantzunkizunaren kontzeptua landuko dugun modulora. Hasiko gara lehenengo atalarekin eta globalizazioaz hitz egingo dizuegu. Globalizazioari buruz, hasierako hiru ideia planteatu nahi ditugu. Eta erlazioa daukate, sorreran globalizazio prozesua berez ez luke edo ez dala kaltegarria. Arrazoiak hor dituzuen hiru hoiek. Merkatuen dimentsioetan aldaketak proposatzen ditu, hauen eraginkortasuna handituz, adibide oso garbia da finantza baliabideen merkatua. Bestalde, herrialdeen arteko mugak desagertaraztea daka helburu eta honela pertsonen, gaien eta finantza iturrien mugimendu askeak eta trukaketak ahalbidetuz eta azkenean edo hirugarrenik garapen bidean dauden herrialdeen ongizate maila handiagoa lortu nahi du errentaren birbanaketaren bidez. Hala ere, globalizazioa sortu dituen arazoengatik esan dezakegu kaltegarria izan dela. Aurreko hiru arrazoiekin jarraituz, ohiko eredu ekonomikoan kontutan hartzen ez diren hainbat aldagai daude, eta hor beti erreferentzia egiten diogu baliabide naturalen agortzea edo kutsadurari adibidez. Bestalde, gai pertsonen eta finantzia iturrien mugimenduari buruz, aipatu nahiko genuke pizgarria egondala finantza baliabideen mugimenduan, eta pertsonen mugimenduak adibidez ez direla askeak izan. Azkenik, gizarte egoera ahuleko herrialdeetan hobekuntzetan moteltasuna eman ohi da. Azken atal honekin agian informazioa da, edo datu batzuk ematearren ondorengo diapositibak prestatu ditugu. Lehenengo honetan, daukazute Nazio Batuak, 1992an, publikatu egiten duen txosten batean agertu egiten den informazioa. Ezkerraldean goiti bera daukazute biztanleriaren banaketa, 20%-ko ratioetan edo tarteetan banatuta, pobreenak diran 20%-etatik hasita, aberatsenak diren 20%- hortan bukatuz. Eta edari itxura edo kopa itxura dakan forma horrek adierazi egin nahi duena da munduko aberastasunaren ze zati daukan biztanlegoaren zati bakoitzak. Azpiko zatian geldituko bagina, begira nola biztanleriaren 60%-ak dakan munduko aberastasunaren 5,6%. Hau, 1989ko datuak dira. Bueno, aurrera juten bagara denboran, Credit Suisseek publikatutako txosten batean, hor daukazute erreferentzia, ondorengo aberastasun banaketaren piramidea ikusi daiteke. Hiru datu kontrastatu egiten dira hemen, ezkerretik hasita biztanleriaren banaketa egiten da, hauen aberastasun edo ondasun edo sarrera kopuruaren arabera. Erdiko zutabeak jasotzen duen informazioa da biztanleriaren ze proportzioa dagoen tarte bakoitzean, eta eskubialdeko informazioa edo datuak jaso nahi dutena da munduko aberastasunaren ze zati daukaten. Begira nola, 1989an biztanleriaren 60%-ak aberastasun osoaren 5,6%-a bazun, 2010 urtean biztanleriaren 68,4%-ak daka aberastasunaren 4,2%. Hau da, geroz eta proportzio handiago batek daka geroz eta aberastasun gutxiago. Goazen azkeneko diapositiba ikustera. Kasu honetan, ikerketa lan berdina publikatu egiten dute, baino 4 urte beranduago. Eta begira, kasu honetan emaitzak zeintzu diran. Biztanleriaren proportzioa handitu egiten da ia 60%-ak izan arte, eta aldiz, hauek dakaten aberastasunaren zatia murriztu egiten da 2,9%-ra. Noski gu irakurketa honetan azpiko atalan gelditu gara edo biztanleriaren proportzio batean zeinek errenta txikiena duten.
noski goiko punta horretan begiratuko bagenu, egun biztanleriaren 1%-ak daka aberastasunaren 50% inguru. Hortaz, globalizazioak bilatzen zuen errentaren birbanaketa hori, ba ez da, ez da eman. Honela bukatuko genuke lehenengo bideo, sarrera bideo hau. Eskerrik asko.